milaka urteak daramatzate ekuazio hori ebazten eta lortzear daudeia. Mesedez, ekuazioak lehen horrian? Zeuk irakurriko zenuke? Ez, eta inork ere. Lola, arratsalde osoa galdu dugu. Ideiaren bat? Itxaron pixkat, zerbait zirraragarri albiste deigarri bat behar dugu. Ez matematika zaborrik. Damu dut guztiz etetea, baina bere biziko albistea daukat, zuen egunkarirako. Ni, Virginia Toffen, munduko 10 neskarik dotoreenen zerrendan nago. Zola zoragarria. Hori da albistea hori! Beraz, nire argazkia ipinita lehen horri osoan, ziztu bizian salduko dituzue denak. Hei, zaudete! Eta Agita Yukioren ekuazioa zer, Luz eta gogor egin dute lan biek. Eta orain helburua lortzear daudela, guk mundu osora zabaldu ordez, bizkarra eman ta moda kontuak. Nirekin ados zaudetenok altxa eskua! Bai! Lola, matematikan interesatua zaudenez, idatzi zeuk artikulua. Ez da berearekin aterako. Bai horixe, nire aurpegia egunkariaren azalean ikusiko dute. Yukio, baduzu unetxo bat eskolako egunkarirako da. Kostata, baina azkenean lortu dut. Zuen ekuazio itzela lehen horrian joango da. Sentitzen dut, Lola. Oraindik ez, 2 aste barru edo agian. Zer? Ezin didazu hau egin. Oraintxe behar dut. Ezinezkoa, bakarrik nago eta nahiak gabe ezin dut egin. Bakarrik? Non dago, Agi? Gaixo ala? Ez dago hemen ongi eta ez egin galdera gehiago. Yukio, bizkor, deitu anaiari. Esan etortzeko. Lola, eman bakea behingoz. Ezin duela esan dizut. Ongi, mezua bidaliko diogu. Utzi, nik konbentzituko dut. Zer dela eta horren beste misterio? Lola, zin egin ez diozula honeta inori ezertxo ere esango. Bale? Agi, nazio batuentzako isil-isileko lan bat egitera joan da. Oraintxe bertan, Antartikarako bidean da. Utzi sotoan, kontuan dizibili, botilardoak tira, eta arren, hitzik ere ez gurasoei, aitari oparitzeko tira. Agi jauna, ongi etorri Antartikara, erantzin lasai mozorro isolatzailea, 40 aldia bukatu da. Arren, barkatu segurtasun neurri zorrotz hauek, baina zure egitekoa erabat da isil-isilekoa. Itxaspeko isaz eta 7 laborategian zaude, teknologiarik berriena duzu. Tamalez, kanpoan, 60 graduko temperatura dago 0,7tik, eta orduko 180 kilometroko abiadan dabila izea. Ezingo zara beraz, itxaspekotik irten oraingoz. Agi jauna, hau duzu ikerketa gaia. Neutroien poliasetasuna Antartika aldean. Liluragarria. Arazo
artikulutxo bat dago. Lola, badaukazu artikulua, ala ez? Ez... Ai, ene, lur jota dirudizue. Badakit, denbora agortzen eta ez duzue ezer lehen horrirako. Ez larritu, hona hemen zuek behar duzuen konponbidea. Ikusgarria guztiz. Nola dakizu artikulurik ez daukagula? Lola? Uztazu, ez dugu eztabaidatzeko astirik. Virginiaren erreportajea ipiniko dugu lehen horrian. Lanera denok! Jolasten geldituko? Bai, itxaron niri! Itxaron! Yukio, Virginiarekin hitz egin duzu? Aipatu diozu ezerra nahiari buruz? Ez horixe gero, Lola. Yukio, zure anaiaren bidaia, Virginiaren argazkiak une egokienean oso bitxia iruditzen zait. Zuri ez? Aizu, Lola. Gauzak pusten ari zara. Hau ez dugu lehen isileko lana anaiak eta biok. Amazonian izan ginen. Eta gobi basamortuan. Baina biok elkarrekin beti. Bueno, bai, baina horrek berdin dio, begira. Hau bidali dit. Bere itxaspeko laborategia da. Pozik zaude? Pinguino politak. Pinguino politak hori da dena. Emperadore pinguinoak dira. Eta ozeano Antartikoaren erdian daude. Egon, zerekin dabiltza? Ba, auskalo. Urrera zenezake irudia? Sardina lata! Zoritxarrez, Lola. Kutsadura bazterrik urrunenetaraino iritsia da. Handitu hori! Ala gaina! Oiasko errege markakoa da! Ziur zaude, Lola. Bai ba! Lata hoiekin jolasten nintzen ni? Ama, mesedez, lata hau hemen erosia den jakin nahi dut bakarrik. Eta nola jakin behar dut, merkatuta daude, milaka lagunek erosten dituzte. Aizue, utzi eztabaida etxerako presa duguta. Bai, hori da. Haztu, ez da ezer. Virginiaren gidaria! Eta begira zenbat sardina lata erosi dituen. Oso elikagarriak dira. Fosforo asko daukate, Virginiak dieta orekatua egiten du itxura denez. Aha! Esnatu, Yukio! Gero argiago dago dena. Orain zure anaiaren bidaiak eta Virginiaren sardina janak ze lotura duten aurkitu behar dugu. Nola? Kamerarik baduzu? Profesionalen handi hoietakoa? Lasaitu, asteazkena da, 5:30. Virginiak manikura du. Bai. Kaixo, Virginiaren ikaskideak gara. Izango genuke sartzerik? Erreportajea? Sentitzen dut, Virginia ez dago etxean. Txora ginda dabil, eskolako egunkarian atera behar duela eta. Berdin dio, hasola espadizu etxeko erreportajea egingo dugu. Zera, neska dotorena, hauzorik dotoreenean. Burutazio zoragarria. Zatozte. Hau da, alabaren logela. Neuk dekoratu nuen. Oso gustu fina duzu, Tofen Andrea. Eta hau Virginiaren bainugela. Bere txoko pribatua nola bai. Tofen Andrea, egia da zuen alabak bere azal fin ta leun hori lata sardinaz elikatzeari zordiola? Ez lastana. Hemen sardinak jaten dituzten bakarrak pinguinoak dira. Pinguinoak? Hori da. Ederki. Xarmagarriak ez da? Hau lehen, igerilekua zen. Orain txoko Antartikoa deitzen diogu.
Virginiaren azken apeta. Leku eder atsegina, ez da? Zertan zabiltzate zuek hemen? Non dago nire anaia? Zure anaia? Eta ze demontre dakit nik? Amatxo, bidalitzazu. Baina lastana eta erreportajea zer. Lotxagabe alako hauek muturra sartzera etorri dira ona. Richard, lagundu ateraino. Oh! Ah! Lola! Oh, ene, oh! Lan bikaina, Lola! Erreportajeko dena da egia? Bai, azken xehetasuneraino. Eta Virginiaren berririk bai? Ez da inon agerizuk bere trikimailutsua azaleratu zenuenetik. Aldi baterako desagertzea erabakiko zuen.